Miluze, horzen moduz! Gizateriaren ondare inmaterial izendatu berri Miluze, oso pozik hauz. Eskerrik asko guztioi! Jaso dugu, uneskoren izendapena eta oso pozik. Oso pozik, eta horrek aldi berean frogatzen du, jendea hemen ez dela bat ere materialista, esan nahi dut. Dirua irabaziz gero ondo, baina ez zato zortara. 15.000 euro dako sakuen, enatu horretara ondo pasatzera nator. Hori da. Bai, Koldo Iñaki, izen moduz? Oso ondo. Ondo pasatzera gatoz. 15.000 euro sakuan entzun dut? Baina, bueno. Bueno. Zer da, ba? 9. saioa. Koldo Iñaki, hemen errekorretara iristen ari gara. 11an jarrita dukagulako hemen errekorra. 1.951 euro. Gure mutilentzat, zemuz, Koldo Iñaki? Ondo. Ondo, sakua eskuratzen zuien inbazuzie. Hori da plana. Bai. Kontuz, Kusiko dugu. Koldok orainik ez du erretiroaz gozatzeko aukerarik izan? Ja, Miluzen da Erretiro hartu eta Miluzen lan berri bat abiatu. Mutilek, ongietorri plazerroa zuek ikustie. Bestalde, Jon eta Itzol barkatu, Aimar. Jon eta Aimar, jende gehiago gero esan dizu? Ez. Aurrera antzean bai, seguru, ikusiko duzu. Baina esan da gero bai. Hori da, ondare inmaterial, baina zuek ere material pixka bat. Kontuz, 187 euro, bildu dituzue, saio bakarra egina. Gaur bigarrena, Jonek aipatu du egineko lukela bidaitxoren bat, nora, Jone? Hombre, oain gozamaki undirukin urrutiaz. Segurala edo? Momentuz maulera. Baina, bueno, bai, maulera, bai. Hoi etzaigu aztuko. Eta beste datu bat, geroz eta gehiago ezagutzen bai ditugu gure lehiakideak, Aimar, sukaldari fina omen. Bueno, etxeko gauzak egiteko... Zalea behintzat bai, ez da? Bai. Berezik espezialitatea edo zein genuke? Danetik. Bai, sukaldari... Galdetu eta zu prestatu. Bai. Bale, oso ondo. Ea gaurko errezeta ere ona fina ateratzen den. Ados? Animo, bikote! Kontuz, Aimar. Eskatu dingo dugu, Sukaldaria gustatzen zaizkigu, kontuz. Jon eta Iker, rongietorri. Non dizatozi, Jon? Bueno, lasartetik, kuadrillakoa beha da. Kuadrillekuek, eta animatu zarete, nor animatu da nor nori tiraka edo bizon arteko gauza bat? Nik beha igual, pixka gaita. Tiralaria bera, korrikalari oso fina baita. Pixka baita, bai. Jon, ibiltzen zara ere, bueno, federatuta, horrek zesan nahi dau? Ba, bueno, lizentzia urtekoa horrentzezula, da federazioak antolatutako lasterketa guztita jundezakezula, da, hoxe, hor gabiltza. Profesionalez, bai, hortxe, kontuz. Hori da, profesionalak joiz. Nire biltzen ez kirola iten, Bai, federatua, Federatua mena parrandan, ilaski. Bueno, ez itzaile zabiltz, txakun kultura elkartean lasarten bertan, zer egiten duzue? Bueno, bai, isialdia antolatzea du, bai, gaztentzako, umentzako, helduntzako, eta ekintza pilati ditu. Ai, ze ondo. Herrian azabei begire, Euskal Herrian, bai. Venga, guapo jarri, asko gata. Ongietorri mutilek. Eta zuek etxekoak ere, ez bada guapo jarri. Begira, gauzkazu eta Miluze aztera doa! Gauzkazue esan dut, saio azteko, gauzkazue. Bai, oso ondo dau. Hortik gora, Zuek ere, bota horrelakoak tarteka. Pareak osatzen hasiko gara, bueno, UNESCO aipatu dugu, eta gizateriaren ondare izendatu dituzten lekuak. Kasu honetan zuentzat aukeratuta, nor duen? Maira, Iñaki duen? Bueno, leku hauek zer herrialdetan dauden? Koldo, lotu beharko ditugu. Ia ikusi, zerekin hasi, beriko moduen. Vale, ba. A ver, Serengeti. Serengeti, Tanzanian. Oso ondo. Fesco Medina. Barkatu? Fesco Medina. Marokon. Trinidad. Trinidad, Erresuma Batuan. Ez? Stonehenge. Stonehenge, Erresuma Batuan. Hori bai. Trinidad. Trinidad, Kuban. Bai. Cinque Terre. Cinque Terre Italian. Eta Imeji Gaztelua. Japonian. Bai, hori xe. Ondo! Hau da, hau. Guau, ze leku, Ondo. Bikote honen balio ere inmateriala baita, baina sekulakoa aldi berean lanako oso fin osatuta Fesco Medina. Marokon dago, hirigune arresitu ikusgarria, Trinidad, Kubako hiri kolonializatu, apurrenetako bat, geratzen den apurrenetako bat, ikusgarria hau ere, Stonehenge, Erresuma Batuan dagoen neolito garaiko monumentua, Cinque Terre, Italiako lurraldea, 5 herrik osatzen duten eskualde zoragarria, Serengeti, Tanzanian, Parke Nazionala, eta Himeji Gaztelua, erdiarotik bertan dagoen gaztelu zoragarria, Japonian, 60 puntu, bikote! Oso ondo! Aimar, bageu behin indartxu hasiko gara. Zerbaitik ez, nor du Maira? Ni. Bale, Aimar leku hartzen mailan eta egin beharreko ariketa, Jone, Europako hainbat herrialde alde baten hiriburuak bestien. Guazen denpora.
Kroazia. Zagreb. Oso ondo. Hungaria. Budapest. Serbia. Belgrad. Estonia. Tallin. Zola garri, Albania. Tirana. Kosovo. Pristina. Ederto. Guau. Institutuko irakaslei hone eta eredu ematen. Hemen, Hori zalantzari gaizki gabe. manon. Gero zein joatea. Bai, ez da, ikaslengana. bueltan. Ona. Truko asko ere izaten ziren umetan, niri aitak erakutsi zidan Albania tirana ikasteko, esan zidan, Albanu tira. Nire aitak horrelako, asko maite zaitut aita. Kroazia eta Zagreb, Estonia, Tallin, Serbia, Belgrad, Kosovo, Pristina, Hungaria, Budapest, sekreturik bat ere ez. 60 puntu zuek ere! Oso ondo. Eta beste gaur bat. Jendeak baduelako ohitura hori Budapesten oporretan egon eta bueltan denei kontatzen. Dira bi zati, bat Buda eta Pest eta... Badakigu, Mundu guztiari horrela, laua izetara zabaldu beharrik ez dago informazioa. Oso ondo. Hiriburuak bebai. Jarraituko? Bai, noski. Ia mekanismoek jarraitzen badago. Jonek eta Ikerrek ere elkarri begiratu diote. Eta gita zareten edo ez. Kusiko deu. Bueno, Jon, Iker lanien azteko momentua bituzte kontrario latzak dituzuen. Nortu maira? Iker, hartu leku mesedez. Ekai. Herrialdeak eta hiriburuak, Jon, Ameriketara goaz. Ikusi, ia errezena dozen izan leiken, azteko, asmatzen azteko, sortuen mutilek, oazten denpora. Uruguay. Montevideo. Osondo. Ecuador. Quito. Bolivia. Sucre. Wow. Ba? Canadá. Ottawa. Nicaragua. Managua. Eta Surinam. Paramaribo. Haupa? Oso ondo, Zora garri, zen maila gaurkoan. Kanada eta Ottawa bertako hiriburua. Ekuadorren dago Quito, gozategi gereala irakatsi zigun eta Nicaragua, niri datorkit, sandinista! Baina hiriburua noski da Managua, Uruguain Montevideo, Bolivia eta Sucre, La Paz hiriburu administratiboa baita, oso entzutetxu hau, baina hiriburu legislatibo konstituzionala Sucre da, ondo aipatu moduan, eta Surinam, Paramaribo. Beste 60 puntu zuek ere! Oso ondo! Bela, jakide, Onak, Kastinean aldaketak egin ditugunetik, orain jinkanak eta egin behar dituzte eta inoiz baino bizkorragoak. Ondo. Zeroitzapenak koldo jinkan hartatik. Tira, orain zaude hortxe lasai, ze okerez bagara, Iñaki gartuko du lekua, edo? Ez. Kontuz, aldaketak berriz ere, oso ondo, Probatu. Gau bateko maitasunista Bai, ez da? izan da, Iñakirena. Iñakik imintzioka Bai. gau zoro bat. Gau zoro bat eta listo. Jarrai dezala koldok, zoratzen gaitu eta animo, demora. Ea. Zagardua. Beste bat? Bai, Iñaki. Basua, eskantziatzea, Asturias. Zer dori? Hori botila, ez? Joder, zagardua. Ez da sagardoa, bero, Iñaki. Beste bat. Hau asmatu barra dago, Ia marrazen. A ver, hori... Sesena, Ez? Beia, Ez? Bota aukerak Iñaki hor dau. bai, zera, Idia, Ez? burua, adarrak... Zelaku da? Obalatua, Ondo daue? Jak, Ez? Jak bat. Bisontia. Bai, hori bai, bisontea, oso ondo. Menporie? Zer dori? Hori da, postontzia. Ez? Bizkotxo bat. Bizkotxo bat, denpora bari Eta behar. lastima, imintzioka, sagardoa espada txakolina. Joder. Claro. Bai. Hau ere goitik, Bai, ateratzen bai, baita, bai. txinparta... Azken aldizen bai, bitxegaz gustatzen daz niri. Holan, bai. Ondo. Bueno, horre egia, bi bando daudela, eta Bai. sagardoa edalontzian edo kopan, ez gara sarretuko, Danari baietz guk, Dagoen bitartean Danari gu bai. baietz. Gu bai. Bat, 20 puntu, hau pasue, Ondo. venga. Zerzer. Jone Aimar, sagardoa kopan, edalontzian,
Edalontzi. Bai, ez da. Botilatik zuzenean akaso Aimarrek. Ez, hori ere ez, hori ere ez. Tajuz eta txukun, Mintzioak ere ala aritu beharra dago, Tajuz eta txukun. Aimar, hartu alekua. Venga. Eta Ione, zuk bota, proposamenak Bai. aurre hartzeko aukera polita izan daiteke hau. Eta, ia zema puntu lortzen ditugun. Denbora. Ione? Irukie, laukie, papera, liburue, Ez, oso ondo ari da? Zer dari? alfombra, Bai. bufanda, Antzeko? bufa, Ez? arropa, berokie, Ez, ondo zabiltz. koiarea, lepokoa, boa, Ez? Segi. umea, fularra, Fularra bai. Bai. lo, obea, lo, bi, Zer dari? pisue, solairue, Beraz? litera, Bai, eskaiera. bai, litera. Apa, Aimar. Venga. Sille. Ondo? Bai. Aukeran, hankarte zabalegia, akaso? 10 segundu geratzen ziren, bai, edenpori da braketa bat jeisteko be, bai, Baita ere. 10 segundutan ematen Nahikoa. edenpori, Nahikoa. Brageti, Borgeratu zaigu, zintzilik. Bai. Ondo, beste irurek bai, oso ondo, 60 puntu. Beste zalantza datera bai, oean, goian alabean, literan esan nahi dut, Goian. Goian. Ni bai baizen. Vale. Bai. Primeran. Beste labe bai. Beti goian, txalo bero bai handi, bai, dice. Hau, bestalde, atleta federatu baten ardura ere bada hori, ez da? Federatu bat etorri eta behian ez ez. Bai, kirola egitea. Egin kirola, Bai, egin kirola. Nor jarriko dugu hemen kirola egiten? Ni neu. Bai, ez da? Federatua, noski? Jon? Ba, ia Iker, federatua dela eta ondo nabaritzen den, mintzioka, marrazten, ikusiko dugu, denbora. Aukeratu. Vale. Lo? Horror. Etzan da, Zer da hori? zakua, Bai. txirula, flauta, Bota, Iker. Beste bat. Ez? ez egit. Segi. Marrazki bat, beharko dugu. Niña. Itxua. Ui. Iker. Ideiarik ez. Ui, Jon errezago da, Hori Bai. baino. Hau bai. Zuaitza. Adarra. Zer da hori? Sagarra. Ez. Gerezia. Bai. Bai. Txiru ez. Ez da txirula? Txistua ez. Ez da ere? Klarinetea. Klarinetea. Bai, txistua eskuagarrarekin ere aritzen data. Musikariak edo zaleak? Bea. Bai, hori ere bai? Bai. Ze instrumentu? Trikitixa. Trikitixa? Ondo. Baina federatua edo? Oin da lortu batzu bai, Bai, ez da? oin ja ez. Oso ondo. Eta, a ber, itxulapiko bat euki du. Hutsa Eroglifiko bat egin du. Eroglifiko bat egin du, itxutalapiko. Zuzenan txerritxo Bai, bat. nola, Txerritxo bat edo eta txampona sartuta. Bai, Claro. baina, bueno, ondo, bi, 40 puntu, oso ondo. Emetigu, hau egin. Izan ere. Horrela erraza da. Esan hau, Bai, hitz eskutuan, esan hau. Jon, kontua da, Miguel Luzen federatuak gu garela, orduan, bakizu. Abantaila hori. Koldo Iñaki, bazeuek, bueno, eredu, beste guztientzat, claro, Hori. gure veteranoak, nordu maira. Koldo, hartu leku mesedez, eta momentu zatzetik, ia, alde hoiek, txikitzen ditugun, guazen denpora. Fruitua, Madaria, lehorra,
Kakahuetea. Arbolean, Arbolean. Intxaurra. antzekoa, Gaztaina. Bale, telebistan, Pantalla. aurrean, Aurrean, ikuslea. bai, Oso ondo. lurrean, Lurrean alfombra. beltza, Beltza ikatza. eguzkiak, Erreta. paso. itzala. Bai, Bai, kontzeptu bai, eta zein bihurria da. saiatzen denbora barik egon gara Bai, lako. bai, hori da. Baina gaztaina eta ikuslea Ondo. sartu dira. 40 puntu zuentzat! Bai, Jon eta Aimar, guazen, hitz eskutuak asmatzeko momentua. Iritsi da, eta badue. Aimar, eta... Ia suba juan, Aimar. hori. Berbak, prestatzen ditugu, guazen denbora. Borobile, Irukie. txikie, Puntue. jolasteko, Fitxa. umetan, Partxisa. beste bat, Kanika. Bai, Bai, animalie, Txakurra. Afrikakoa, Leoia. konkor bat, bi berba dira. mazkaltzeko, Zopa. vegetala, Ensalada. Bai, eune, Gaue. osondo. jazteko, Jertxea. neskak, Gona. ari batekin, Bit. Korri! Korri, Aimar. bai. Eskatu egiten baitu gorputzak hitz egiten astea, baina hitz bakarra esan daiteke. Dromedarioa, gamelutik ere, ez zebilen urrun. Tanga, noski. Gaur danak izan, Aimarrentzat, brageta, tanga, danak. Jantzi, jantzi lasai. Baina gainontzean kanika, entxalada, gaua, zoragarri, 60 puntu zuentzat. Ondo! 5 segundutan tangak ematen zuen be, bai. Baita ere. Bai, ez da? Bai. Aimarrek baietz. Ondo, Jon Iker, zeuen txanda, hitz eskutua, hau oso ondo dau, zeuen sekretuak. Geuri Ezagutzeko, helerazteko eta ezagutarazteko momentua dalako. Nordu maira? Ni berriz. Venga, Jon, hartu lekue. Igual kuadrillako tramaren bat, deskubrituko da. Bai, edo izenen bat, edo... Bai, Danok zain pelikularako. Hori. Guazen, denpora? Erosketak ireko. Nio, hitz asko. Metxeroa. Zua. Bizkaitarrez. Sinonimoa. Sinonimoa, bai. hurrengoa. Txikia. Handia. Animalia. Arratoia. Bai, ui. Serrano. Txorizua. Aurkezlea. Ilaski. Korrika. Oinez. Erlojua. Biltxometroa. Antzeko. Segi. Denbora. Kronometroa. Osondo? Txikitan. Amestu. Aldatu. Torri, osondo. Ze poetikoa, txikitan amestu. Ze poetikoa. Oso polita Serrano txoritxoa, oso Bai, poetikoa. txorizu badau serranola. Txorizu badau. Ez, baina Iker zaleago izango da, urdaiazpiko baino txorixoa nahiago. Oso ondo, Ondo. Zoragarri. Binot, urdaiazpikue oso ondo dauelako. Baita. Ba, txorizu ongo bazan beste lehengusu bat, Ja, jakiteko. bai, baina ba, ondo. begira, bitartean, hori pentsatzen dugu bitartean, 60 puntu zuentzat. Bueno, gure serranotarrari mozo bate. Aitxeta osabak eta. Hori. Venga, markagailua, 120 puntu ikusten ditugu. Koldo Teñakiren markagailu horretan. Jonek eta Aimarrek 180 bildu dituzte, Jonek eta Ikerrek 160. Fribolen berbak. Koldo, Iñaki, puntuak behar dira. Azteko prest, erantzuten? Bai. Koldo, zeu lehena, eta badator lehenengo tabula. Denpora. Itxasbehera. Ostaldea. Itxasbehera. Travesa. Ez. Jone. Itxasbehera. Ubera. Eskaini. Opaldu. Doministikoa ormaiztegin. Pustrika. Itxasbehera. ubera, Eskaini. opaldu, Doministikoa ormaiztegin. arkusina, Pila mordoa bortzirietan. pustrika, Ipurdia Gernikan. ostaldea, Apustua. otzoa,
Jon? Itxasbera, Ubera. eskaini, Opaldu. doministiko ormaiztegin. Arkusina. Pila, mordoa bortzirietan. Akustua trabesta. Bai, Artza, otzoa. taula guztia osatzekotan ginen, baina Jonek oso bizkorra errebotean 3 harrapatuta 30 puntu. Jone, zeurekin abiatuko gara, bigarren tabla datorrelako. Zorte hon, guazen, denbora. Alferra, luzaiden. Bandila. Ausarta, adoretsua. Bezuza. Alferra, luzaiden. Bandilla. Ausarta, adoretsua. Jaurkia. Zikina, lizuna. Likitxa. Eskarmentua, Eibarren. Zurkatxa. Oparia. Bezuza. Arrotu. Uhanditu. Sargori, aginagan. Bero guztia. Aupa, Aimar. Bai! Eta bigarrenean bai, Bai. Aimar uhanditzeko moduan. Arro eginda, 1 punturekin oso ondo! Jon Iker. Gitxiko erabera zegoen esku. Eutxi, taulari alba da. Jon, azteko prest? Bazen, denpora. Omendu, goretxi. Oratu. Zakartu. Mutiritu. Txerria, erronkarin. Kutxoa. Armi arma, otxandion. Amarratza. Arrera. Aierkundea. Omendu, goretxi. Oratu. Zakartu. Mutiritu. Txerria, erronkarin. Kutxoa. Armi arma, otxandion. Amarratza. Arrera. Abegia. Trebea, jaioa, markinan. Famatua. Grina. Aierkundea. Aupa. Bikain zuek ere, Jonek lanak ondo hasi, eta Ikerrek primeran boro bildu 1 puntu bikote! Markagailua, tonela geratu dira, Koldo Iñaki 120 puntu lehenengo markagailuan, Jonek eta Imarrek 280, Jonek eta Ikerrek 280. Polita eta ikusgarria tribuen berbetako proba gaur, baina aldi berean. Itxaron. Bihotzean min dugu, Bai, nire bi krasak dira, miluzen. Azteko eta behin txalo ero bat Koldo eta Iñaki. Miluzen ikusten dalako A aldea, bai gero miluzen B aldea daude bai, eta zoragarriz ezari, Koldo eta Iñaki. A aldean erakutsi da, esango nuke, baina B aldean atzetik, sei atorrak eta sei atxegina izan dan zuekaz, egoti, Zerrasanik ez. Gauza bera, esaten dugu. Zemur zibilizarie? Bai, oso gustura. Pentsatu baino askoz ere luzeago ibili gara. Bueno, eta oparoa izan da, 1.450 euro irabazi dituzue, eta honekin... Txabola bat, mendian, ezkontza bat, dena delakoa. Baina ospatu bai, bizitza ospatu bai. Eta zen miluze honak zarien ospatu be bai. Koldo Iñaki, maite zaituztegu. Eskerrik asko! Kai, Mikote! Beste bezarka, eta muixo erraldoi bat Koldo eta Iñaki di. Koldo Iñaki izen oikoak. Hemen gaudegu Antxon eta Ilaski. Ez hain oikoak. Nahiko exotiko bilakatu direnak, garai batean Antxon asko izaten baitziren, orain gutxi gara. Ilaski ezakit garai batean asko izandakoak diren? Inoiz dez. Zu bakarra. Ez da garaietako. Zu bakarra, zalantzari gabe. Bakarra ez, bai, askorik eskara. Bakarrenetakoa, bai. Bueno, izenekin lotutako erronka bat luzatu nahi dizuegu aste honetan, izan ere badira naturarekin lotura duten pertsona izenak, izen naturalak esango dugu. Intza, esaterako, intza agertzen baita, goizetan. Bueno, neuriebe bai. Ilaskia, ilargia, ez da hori da. Marrubi, bada izen bat. Ibai. Bueno, bai. Horrelako izenak, alegia naturarekin lotura duten pertsona izenak, bildu nahi ditugu, aste honetako erronkan, beraz, sare sozialak erabilita, partekatu gurekin eta erabiliko ditugu gure probetarako. Bialdu, Marrubi, ezagutzezu? Marrubi, bai. Da ligatu zenuen beragaz? Ez, intolerantea naiz eta... Tropiezo asko eta... Dena dela. Bueno, definizio! Itxaron, nebre txanda da definizio nabrutik, ez lotxatu. Oso izen polita darako. Oso izen polita darako. Oso ere. Bigarren pasaragoaz, zerotik hasiko gara. Bueno, lotxatu da Antxon Telleria, honek txalo bat merezi da, ez darako pasaten inoiz. Ondo. Jon Aimar, bueno, ze moduz, bete
Zara non leku hartuta ja? Ondo. Ondo, ja, leku hartute. Ederto, Jon eta Iker, selkatu gara ondo posik? Bai, noski. Hau pasuek, bale. Eba, ja ondo, horpegia ondo dagoat, ez da? Bueno, betiko moduan alegia. Definizioak, orai bai. Jone, zurekin hasita, txanaka, guazen ba, denbora. Bizkarrezurra duten animaliek osatzen duten taldea. Ornodunak. Hori bai, oso ondo. Bizkarrean daramagun zorroa. Motxila. Balio handikoa den harria. Arribitxia. Bikain, kolore berdeko harribitxia. Bai, Aimar? M bat du. Bai. L bat ere bai. Bai. Kolore berdea. Ez da gino gazten. Esaten da esmeralda. Gori-gori dagoen egur zatia, sugarri gabea. Txingarra. Bikain, Japoniako borroka artea. Karatea. Gas mota. Gas mota. Elioa. Ez? Baina ondo, segi probatzen. Gas mota. Gas mota. Eta helioa. Metanoa. Beroa sortzeko erabiltzen den gaia. Erregaia. Metanoan egutegi efektua eta arazoak ditugu metanoa itxik eta barreta bar. Ondo, bost, hau pasuek, hasi gara puntua biltzen, 50. Eta hala da, Aipatze dute beste behiek botatako puzkerrek eta ozono geruza. Da, makrogranjak eta rontziria oso galtegarria. Kontentu dago, ozono geruza, gurekin. Txalo bero bat ozono geruzari, mesedez. Gauero ikusten omen haitu, Bai. Bitu, albiste honenatako gata oso ondo rekuperatzen ari dela. Beitu benetan. Albiste hon bat munduan, bale. Jon eta Ikerrek ezaguate albiste honetarako tarterik, erabat konzentratuta, Bai. Bai? Hala berdu. Lortuko dugu zuek deskonzentratzea? Zut uste. Saiatuko gara. Jon? Eman. Demora! Hormetan eginiko marrazkia. Grafitia, bai. Ontzi mutila edo mutiko arteko bokatiboa. Mutiko artean horrela, esateko. Ei! Txo! Ondo. Paperean imprimatutako irudi erligiosoa. Estampa, oso ondo. Esnea gorde eta garraiatzeko erabiltzen dena. Bai, Iker, esnea garraiatzeko. Botila, ez? Ez. Ez da brika ere. Klasikoagoa. Marmita, larruazalean sortzen den handitu urtsua. Aknea, granoa, Ez. Osartzen da, lau letra. Lasterketa askota gero seguruenik. Baba, oinetan, Euskal Herriko 7 lurraldetako bat. Bai? Araba, ez. Ez. Zuberoa. Ikusi, babak seguru... Babak bai, ez da. Bai. Krosak amaituta ez, Ez. Ze hankaztiak izango dituen jonek, Erakutsi nahi duzu? Erakutsi nahi duzu hankaztiak? Ez lasai, gero. Ez lasai, gero gelan, da deitu marrubiri. 30 puntu! Eroglifikoak datoz. Saioa bukatzeko desia zen gaur. Eroglifikoak nabitzen notizik? Ez. Eta uste dut hori ja bere horretan badela notizi bat. Ondo. Alegia, atxekabetuta, lur jota omentza bilen. Soleiak ere bizkorra baititugu. Bai, eta orduen ronkak jartzen dator, eroglifikoetan. Bai. Jone Aimar, zuek asmatu? Bai, Eta jazu mendiak Lertzen den hori da. A ver. Guazen, lehenengo eroglifikoa denpora. Zer berotu duzu? Bisu... Zu ez, bi bai. Su... Bi erre... Beien? Erre bi... Beien? Eskezak Ez Polonia erre, da. bai. Erre bi nia. Ez? Erre bi... Erre ez, zu ez. Bis... Zer berotu duzu? Kolonia bat geneukan behien, kolon kenduta ia geratzen zaigu, eta bi hori bero zegoen. Ah, bero. Bi bero, ia. Eragiketa asko egiteko? Zegoen bi hori bero zegoela argitu, bero koloniarik kendu. Baina hori da, eskatzen dizueguna. Iluzen. Entzun da eroglioren irribarre maltzur bat. Ia bigarrena, badator, denpora. Elkar ezagutu zuten. Ota... Ze nota? Mi... Bai.
Otami. Ez, zenotan. Bai. Misi. Bai, baderantzuna ez dakit? Misiotan. Bai, bale. Mi eta zeinotak. Botan, baina bota bebarik behar genuen. Beraz, misiotan. Misiotan. Misiolari, izan zarete sekula? Oendik ez. Bai, Japonian. Aimarrak esan du... Xabierko Frantziskorekin. Aimarrak esan du oraindik ez? Alegia joateko asmoa? Zein edak, Kaso? Nik uste batzute igual. Ez aterik itxi. Nik umetan nahi nuen. Baina, bueno. Gero ja. Hirugarren hieroglifikoa denpora. Utzia da raiotzeari. Lo. Bai, nor da? Zer da? Zein da? Ez dakit. Lo, ez dakit. Rajotzari. Agertu zaigu, Miluzen? Boa, eskazak zein den. Lot. Arrantzalea. Agertu da gaur? Lo, ez dakit. Agertu da gaur? Agertu da gaur definizioetan. Txo. Ontzietan eta ibiltzen den mutile. Txotxolo. Txo eta txolo. Hori bai. Txo, atrakaizu batela. Bueno, batekin geratuko gara. Erogliok kasu honetan egin du beste lehiakidei jarritako definizio batetik hartu. Naita egin du, Bai. Naita egin du. Gogortzen ari gira kontuak, eta alata guztiz ere, 30 puntu, tira. Honek esan nahi du, zut lehian zauzen nadi egon behar zarala, eta bestik lehian dauzen bai. Zuzen, ez dago atxeden hartzerik. Ez dago atxedenik. Atxedenik ez... Drogari gabe, hori da. Bai, erogliari gabe. Jon, Iker, eroglifikoetan zen moduz? Etxean ondo. Etxean ondo. Kusiku. Venga, nahi zui lehen lagokue? Bai. Nahi zui? Konzentratu da, bai. Guazen, denpora. Non elkartuko gara? Hor, horri joan, zer dau? Spilua, pirata. Bai, zer egin orduen? Horrez. Eragiketa egin behar dugu, ispiluan? Pirata. Alderantziz, pekenduta, atari, an. Etzan hor, an. Ze? Zitasuna, Jode. Hau, ispiluaren mekanika hau, ez denuten ezagutzen? Ez. Balderantziz, agertuko da. Bai. Gehiagotan ere, beraz, erne. Hau, berotzearik eta izan da. Animo, Bigarren eroglifikoa denpora. Zoan ikusi dut. Tigre bat. Ez? Katu bat. Bai, nola dago? Katu arroxa. Ez? Katu... 6 hankako katua. Bale, zer beharko genuke? Silabak, pentsa? 6 hankako... Ez? Batzutan, katua izaten dugu, adibidez, parte bat kenduta tua irakurri behar da, silebekin egiten dugu jolas, kasu honetan marrazkian zegoen, kaka-tua bat. Sila bat gehituta katuari. Bi hanka gehituta, ka zatia zen hori. Kakatua bat. Eta isiltasuna berriz ere, Bai. Eroglioren barreak entzuten die, Gozatzen ari da, Hirugarrena, ez itxi. Jon Iker, badator denpora. Bildum egiteko behar ditut. Kromoak. Bale. Zerre, kromo elementu kimikoaren ikurra, eta asko, kromoak. Ondo. Hori bai, Errak. Sikiera. Zuek ere alde honetan bat asmatuta beste 30 puntu. Ondo, Jone, Aimar, misiolari joan aurretik. Motxilan esaldi bihurri batzuk eramango ditugu. Zako irabazizko goto misiolari juteko ere, Bai. Banatu eta, beira, jende solidarioa, gustoko dugu. Badator lehenbiziko esaldi bihurria. Debora. Mikel? Ez? Mikel. Ez? Horrela izena du Mikel Urdangarinen Pisukide Laztanak. Pisukide Laztanak. Aimar. Bat ari da pentsatzen misiolari nora joan, eta bestea bitartean. Oso ondo, Bizkor. Mikel egongo da Miluze ikusten. Egongo da, seguru. Egongo te da, Seguru, Maite dugu esango Mikel, nuke. Txalo beroa Mikel Urdangarin. Mikel Urdangarineri. Ziaz egingo. Eskat ingitazen dut baina. Zure xogoren parte da. Baina honek gauze sekretu edi ez. Ia, lau esaldi bihurriak asmatze da dituzu, Puntuak banatuko ditugu Mikel Urdangarin imitatuz. Vale. Ados? Erronka. Ia ba, bokalak, demora. Bertakoa. Bertakoa. Mongolia. Ez, bertakoa da. Mogli. Mogli. Eta
A ber... Mogli eta? Nola da Moglin, esken ez gogora. Balu. Protagonista dituen liburua. Bai, eixen. Pasando! Ondo ari gira. Ondo, bitek bi. Ari naiz ni ordu izan Jon Aimar, konzentratu. Hirugarren esaldi Iurria, antolatu, demora. Vale, Kortazarrek eta Kortazarrek, Maritorenak eta Iguaranek partekatzen duten izena da. Oso ondo, eta ganera danok dakigu zer dan. Edo? Horren gozatzen gabiltz, bai ez da? Espero. Bai. Euskalo. Okalak. Ez dago asmatu berrik, Demora. Zuaitzez. Bai. Antziriko. Bai. Lur eremua da. Lur eremua? Edo basoa. Bale, oso ondo. Laurak asmatuta, eta hori aztebriek izango da. Laurak asmatu. Eundo gehi. Erik eta zora garri bat egin duzu eta... Eundo gehi puntu da, txalo bero bat. Eundo gehi puntu, ondo. Eta arrastuek. Horrela izena du Mikel Urdangarinen Pisuki de Lastanak, bertakoa da Mowgli eta Baloo protagonista dituen liburua, Kortazarrek, Maritorenak eta Iguaranek partekatzen duten izena da, zuaitzez jantziriko lur eremua edo basoa. Zer da? Oiana. Oiana, ikus dezagun. Ondo, komodina, bale. Oiana, Pisuki de Lastana. Ederto? Jon Iker! Zoko ondo, ondo, begira, ondo, Lasai, Bai, a ber, bai. Ez dago lasaitzerik, sokatiran gero jokori nahiko bagenu puntuak pilatu behar ditugu, bai? Badator lemizikoa, denbora. Gauza. Abstraktu ez. Mintzatuz. Edo. Ez, mintzatuz. Nahasia. Edo nekeza. Ez, nahasia. Dena. Ez, nahasia. Nekeza. Ez, nahasia. Askatzen. Menderatzen edo nekeza dena. Ez, askatzen. Edo. Menderatzen nekeza dena. Bai. Ez da sartu. Bai. Jon Gong, Imaz ere erne, kronometroarekin, atleta jaioa, eta... Segunduen betik dagoena zer da? Milesima. Eunekoak edo. Bai. Ez dela sartu alegia. Ja, baina oso bitxi gaitzi. Euneko pare bat, foto finixa. Ondo. Animo, Hau bai, bokalak. Guazen, denbora. Lo. Ez? Bi bokal dira, ez da lo, lau. Posta. Ez da po. Postu. Ez da po. Pasoan. Pauso. Ez da pa. Ez da pe. Lau pista. Lau pista. Ain. A. Eta beste bokal bat. Aien. A, ez. Tartean beste bat, 3 bokal dira. Auen. Lau pista hauen nortasuna. Auen. Guau. Komeriak. Azkardu edenpori, bai. Iker, albada... Txia mantxo goikoa, Bai, albada sartu aukerak. Batek eta bestiek. Esprintxo bat orain. Ados, antola dezagun. 3. esaldia denbora. Bai. Eta txan. Xintxan, alegia. Alaia, izateaz gain. Xintxan. Mutiko. Alaia. Izatea. Ez, alaia eta azkarra izateaz gain. Aure bazen, oso ondo. Hori bai. Oso ondo. Pista oso ona. Hala ere, ja, zemuretzan nietzat ez? Ez, Enuke jakingo. Hala ere, Sin eta Txan igual badau, payaso batzuk edo. Jin eta Jan beharrean, Sin eta Txan. Ba, igual payaso batzuk edo, da? Sin eta Txan. Jon, oso konbentzituta gondala, Sin eta Txan. Sin eta Txan. Zauza dituzu Sin eta Txan edo ez? Bai. Bai, Bai, azpiko bazarreko. Bai, Tira, pokalak, badazpa, denbora. Arreraz. Eta beste bokal bat? Aurrez. Mintzatzen. Mintzatuz. Aurre mintzatuz, esandakoa betetzen. Esandakoa betetzen. Ez duten. Ez duena. Eta bestakeriak egiten dituena. Bai, horixe. Bale. Ondo. Oso. 60 puntu, Jon eta Iker. Arrastuak dioten. Zintxan mutiko alaia eta azkarra izateaz gain, hau ere bazen, aurrez mintzatuz, esandakoa betetzen ez duena eta gaiztakariak egiten dituena. Zer da? Biurria, esango du. Biurria, komodina jokoan. Oso ondo, biurria eta komodina. Hau kanti egon da.
zukera mutiko alaia bihurri eta azkarra. Oso ondo. Ez da heldinek egoten, eta bueno, soko direla goaz. Jon eta Aimarrek 200 puntutako modina, Jonek eta Ikerrek 120 puntutako modina. Ondo, gogordoa programa gaur, antxontelleria zuretzat. Zema gauza, Truko guziak egin besterik ezakit eta. Oso ondo gozatzen ari naiz, eta oraindik ez tamaitu, geratu zupe hor, sokatirera goaz. Jon Iker, zer okasi, erantzuten, azkartasuna, izango da zegoen aldeko, kontu bat, bai? Hau ez? Guazten denpora. Zein futbolari brasildar mitiko zendu zen 2022ko urte amaieran? Ele. Bai. Jon Aimar denpora, ze gorputzatal moztu zuen Van Gogh margolariak? Belarri. Bai. Mutilek denpora, nor da EITB-rako berri emalea Txinan? Paso. Olatzurkia, eugin bazaude zen probintziatan zaude? Nafarroan. Bai. Jon Aimar denpora, zein euskal taldek kaleratu zuen ikusi eta ikasi diskoa 1989an? Paso. Delirium Tremensek. Amaitu ezara zarrau, non gogoa? Antzangoa. Osondo. Ondo, ezkara izango trabatu orain arteko amaitzat. Horekatzera egin du aproban markagailua gaso, Jon Iker, eutxi bide horri, bizkor eta zuzen. Mutilek denpora, zein materialekin eraikitzen du etxea bigarren txerritxoak? Egurrez. Bai. Jon Aimar denpora, Baiona eta Miarritzerekin batera Lapurdiko Steinarrek osatzen du BAM eskualdea. Angelu. Oso ondo. Jon Iker denpora, zein elikagai mota ekoizten ditu iztu eta etxeak? Paso. Esnekiak, Ukrainaz gain ze beste herrialderen mugakide da Moldavia. Errusia. Errumania, nor da Niña Koioteren bikote artistikoa? Paso. Txiko Tornado, nola zuen izena espaziora bidali zuten lehen txakurrak? Sputnik. Laika, ze koloretako belarriak ditu txirri pailazoak? Txuriak. Gorriak, nok abesten zuen Imagine abestia? John Lennon. Bai. Imagine esaterako lehenago erabili izan bagenu komodina. 80 puntu galdu ditugu. Filak. Eta aurre, nabarmen hartuta, Jon eta Aimar. Zuek ere komodina badaukazue, Ba ez da. Jon Aimar denpora, 80. hamarkadako zein urtetan sortu zen bertsozale elkartea? 83. 7. Zein erlijiok du jarraitzaile gehien Indian? Budismoa. Hinduismoak, ze mendikatetan dago 3 erregeen maila? Pirineotan. Bai. Jon Iker denpora, zein da Greziako mendirik altuena? Olimpo. Bai. Jon Aimar denpora, nola du izena anana daraman pizzak? Hawaiarra. Oso ondo. Jon Iker denpora, zein koloretakoak dira Obelizen galtzak? Txuri urdinak. Oso ondo. Jon Aimar denpora, ekonomiako zein sektoretan sartzen da dendarien lana? 3. Oso ondo. Jon Iker denpora, zer da niretzako nire anaiaren semea? Iloba. Oso ondo. Jon Aimar denpora, zein da Europako herrialderik txikiena? Vatikano. Oso ondo. Jon Iker denpora, zenbat egun izango ditu 2023an apirilak? 30. Bai. Jon Aimar denpora, medikuntzaren zein arlo arduratzen da azalaz? Dermatologia. Bai. Jon Iker denpora, zein errege magok du bizar zuria? Itxor. Bai. 3 segundu, geratzen zaizkigu. Eta azken galdera izango da, Jon Aimar, komodinak be erabili barik. Bukatu egin barra dauka, galdera irakurtzez. Bai. Guazen, denpora, zein eskala erabiltzen dute Amerikako estatu batuetan temperatura neurtzeko? Esan, komodina! Komodina! Fahrenheiten? Aspaldi ez, alakorik, Ez alde batean ez bestean. Komodinik ez dut erabili, denbora bukatuen erako. Jon eta Aimarrek 225 puntu, Jon eta Ikerrek 95. Zein da, gaurkotik ateratako ikasgaia? Komodina lehenu hori. Oso ondo, txalo bero bat ikasgaia gatia garrik. Ondo. Bueno, Jon Iker, zuz, ondo? Bai. Ezpreñoa miluzen, ondo? Bai, gusto. Eta ia leku hartuta horrengo miluzen, ja. Ondo ikasita. Ederto, ondo ikasita etortzeko. Zeuen zaino ondo Arte, goaz, eskerrik asko. agur, agur. Beraztegiar leitzat hartua batetik, zeraindar seguratua bestetik. Bada definizio moduko bat. Bai. Zer bikotea dena, ez da? Jon eta Aimar,
garrantzizkoena, hauxe da, 2 saiotik 2 finaletara heldu zaretela. Hauxe bigarrena, eta sokatira gaur, nahiko eroso irabazita. Bueno, bai, eroso. Markagailuari erreparatuta, diot, 225 punturekin. Oiek euro bilakatu eta aurrez irabazitako gehituta, 412 badira, ja? Afari terdi, honekin. Eta gehiago nahi izatera, Erne, zakuan, jokoan baititugu gaur, 15.508 euro. Zaragarria, Bai, serio jartzen ari da. Ondare inmateriala, Materiala, ja, Oso materiala. Jon Aimar ez dakit malkartsua izaten ari da miluzeko bidie, bizikleta baten jarri eta ez dakit hau badan... Bai, beti da. Beti da, aldapa gora. Bai. Basari ezale? Bueno. Ez asko. Ibiltzeko, ni ibili pixka bai baina. Ikusteko? Paren baldin badoa. Giroa ikusi, turra ikusi... Paren egon dezkeo. Ondo, telebistatik... Bai, telebistatiko beto. Telebistatiko beto. Adi, danok. Adi, etxeko txirrindulari, zale danok bebai. Zakore mila guaz. Gaurko eremuak itzuliekin egingo dugu jolas. 3 itzuli handiak, 2 itzuli handi, itzuli handi bat. 3 itzuli handiak esaten zaie, Frantziako turrari, Italiako giroari eta Espainiako bueltari. Ondoren azalduko diren gizonezko txirrindulariak. 3 itzuli handiak, hoietatik 2 edo bakarra irabazi duten, asmatu beharko duzue. Itzuli handi bakarra behin baino gehiagotan bat moduan hartuko dugu. Itzuli ezberdinai buruz ari gara. Eta Miguel Indurain dator. Bi itzuli handi. Bai, ze giro irabazitzen eta turrera bai. Baina buelta Espainiaz. Bi itzuli handi. 2 itzuli handi. Jack Anquetil. Duda, 2 edo 3. Espainiako buelta ez dut urte irabazitzenik. Eta giroare ez dakit. Dudako nahi baitz esan duke. Ni emango ju? Nik uste 2. Ez dakit idea izorra. 2 itzuli handi. Vicenzo Nibali. 3 itzuli handi. Hiru. Gino Bartalik. Italiako giroa bai, bakit irabazizola Italiako giroa. Seguro. Buelta Espainiaz eta turren ere du dauzket. Sabat edo 2. Bai. Bat esango nuke. Oseman bat. Itzuli handi bat. Marino Lejarretak. Bat. Itzuli handi bat. Denis Menchov. Nik uste Espainiako buelta bakarrik irabazizola. Ez nau seguro. Ze giro ez dut uste irabazizonik. Bat. Itzuli handi bat. Eta azken txirrindularia, Zinkeli izango da. Zuk esatezu nahi bat. Bi itzuli handi. Izunak ezagunak, txirrindulari handiak. Oso ezagunak. Tartek aspaldiko asko bebai, eta memoriarik eta hori egin behar, ezta? 15.508 euro. Miluzeko zakuan, finalagia serio, ari zaizkigu jartzen. Bai. Giroa turrat Espainiako bueltari buruz ari gara. Marino Lejarretak bakarra. Izan ere, Marino handia berriztarra, kapaza zen urte berean 3 itzuli handietan parte hartzeko. 3etan izana da, 5. postuan gutxienez, baina irabazi bakarra irabazi zuen. 1982ko buelta. Askotan izan da txapeldun Miguel Indurain, baina guk galdetzen gabiltz, itzuli ezberdinetan gertatu ote den hori. 2 itzuli handi ditu Miguel Indurainek. Miguel Indurain 80ko hamarkada hasieran bera izan zen munduko txirrindularirik onena, eta itzuli handi gehien lortu dituenen artean dagoen arren, guztira 7, ez zuen buelta sekula irabazi.
hiru itzuli handi jarri dizkiegu Vincenzo Nibaliri. Zuzena da? Vincenzo, eta zizenez, marrazoa ere bai. Hala esaten diote, bera da, historian hiru itzuli handiak irabazia lortu duen 7 txirrindularien artean, azkenetakoa, Vuelta irabazi zuen 2010ean, Giroa 2013-16an, eta Turra 2014an. Zinkeli, Irlandarra, klasikoetan oso trebea, itzuli handiei buruz ari gara, 80ko hamarkadan ukitu zituen honek, ukitu beharrekoak, 2 itzuli handi ditu. Bakarra, dauka. Hortxe ikusiko dugu nola geratu den Zinkeli bakarrarekin, Gino Bartali eta Deniz Mentxoz birekin eta Jack Anketilek bai, 3 itzuli handiak. Jon eta Aimar, ez dugu gaur txampai botilarik irikiko, baina maiot horia oraindik ere zuena da. Eta 412 euroak ere bai, urrengo etapan beste bat, Bueno, badakiko txirrindulari zale asko beste aldien eta miluz ez alien bai. Hortxe geratu, urrengorako be bai. Aur!